Aitor Etxebarria Zarraga eta Ibai Amillategi bertsolariak dira. Mikel Retolazarekin batera, Argibaltzako sariketaren finalera heldu ziren bi hauek, 3. eta 4. postua eskuratuz, eta bertso galantak botaz. Hau ja martxan jartzeko, bageunkon gogoa, batzuk beti gidari baitogu bertsoa, iparrorratzak legez errege magoa, Argibaltzan atzetik persona mordoa, ez aiteze bajatu, hau aurrerantz doa. Ez aiteze bajatu, hau aurrerantz doa. Gaurko saioko irabazlea, Ibai Amillategi, Oma Etxebarria. Arratsaldez egin, 3 orduetan siesta, uste baina teknika txarrena ez da. Arratsaldez egin, 3 orduko gaur siesta, uste baina teknika txarrena ez da. Lehenengo agurra doa mendatari, naizta batzuetan ondoari. Deitu ez gero etorriko naz, egunen baten pozez kantari. Esan da hori musuak tori, mila esker danori. Beraientzako bertsoa zer den, abesteko grina hori nondik lortu zuten, kultura honek duen presentzia nola ikusten duten, eta Argibaltza sariketaren nondik norakoak kontatu dituzte besteak beste. Azaldu zuen burua. Ni Aitor Etxebarria Zarraga naz, eta bertsolarizena esango goindala 7 urtetik edo, hau da 22 hasi nintzen bertzotan, tartien guzteta jatelako bertzoa eta tartien ondoan dekotenan kulpaz, nire aurretik bertzo eskolara saltoa emoteko ausardizioki balako. Eta ordutik arkupe on bat edo dala esan aldugu Lili bertzo, eskualdien dauen bertzo eskola bakarra da, baina maila handiko bertso eskolie, uste dute azkenen urtietan gainera handitzen edo zabaltzen joan dana, bai kopuruz eta bai bertako partaidien mailaz, eta hoxe, bertan hau eroso eta jarraitzeko asmoaz. Pasauko jaein, dodaz mila bazter, kide danekaz nabil batzukaz bi bider, urrengo astean sarai aurrekoan aner, nik ere deskantzu bat beharko dut laster, nik ere deskantzu bat beharko dut laster. Arratzalde honi aspalditik, enaz hemen egonara, aterpederra frontoitzela, leku zoragarria da. Aste osoan egindabena, naiz eta izan da antraba, neurtuta baina zaio bero bat, eiten saiatuko gara, eiten saiatuko gara.
Bueno, hasi bera hasi izan, ez? Azkenien, ni Ibainaz, Ibai Amillategi. Ni petze dut antzeko egoeran gu, ez bakarrik gazte sasoien bebai umetatik eta oso kantu saliek, bertso saliek, lopategi eskolara etortezan, eta ni petze dut ikesiteko bertso zaharrak edo ondino batzuk betroienak eta erdi buruz jakingo dugu zela, horren hortik hasitxe, ez? Joatik ginen hemen bueltan egote ziren saio guztiztara, sali ginen, geure konture eite gendune, erdi broman erdi zera, da leku hon bat, eta azteko eta apurrote gogoz tiretzeko zer ez? Zerk piztu zizun bertsotan aritzeko ideia? Zira baten nik uste dut, seguramente trago hartien hasiko zan, ez? Zaletasun hori lotzi egaltzen dan momentuaz nun batzen da, parranda giroan, ez? Eta ikusi gendu nien, zelan edo ala, baina kapasa ginela zita amaitzeko bertzoak, seguramente danak txarrak, baina, momentu horretan uste gendun hain txarra peziela, eta orduen hasi ginen batzen Ibaien amuman etxien, hemen goizean, eta han hiltzen ginen, bertso eskolara hasi orduko, guk hori, sekulako inozentzi puntu bategaz, oso pozik, eta zuk esaten zuen, segurutik gaur egune hanen botatzen genduzenak entzun ezkero, barra ingo genduke. Sasoiaretan behitxe gendun barreneiko, eta jolas moduen, eta gerota gehiago, gerota salia, gerota gustorau, eta guretzako hastie konturatzie zure moduko saletasuneko beste jente asko daudela, eta babesa eta leku bat eukitxe oso importanti izen da. Zer da bertsoa zuretzat? Edota bertsotan aritzea? Bertsoa esan honean gauza asko diela, ez? Bertsoa da artie, da aldarrikatzeko modu bat, da jolasteko modu bat, da azken finen esateko deko guzen gauza danak, modu beti igual ez elegante, baina modu landu hau baten eta berezitasun danagaitik indar berezi bat hartzen duen forma baten esateko modu bat, ez? Eta gero kanera gauza bateko niretzako guztet politxe, esan duzun ere horretan, ez? Artie, zaletasune, jolasa, bakoitzak edo eitzen daben bakotxak badeko aukeri bere burue leku baten kokatzeko, ez? Batzuntzako estilo baterako joera gehiago, beste batek igualdeko literarioa edo historitze gehiago lantzen da horren. Hain zabala dan ez espektroa edo hartu aldozun bide, horreiti dauz hainbeste, bertzolari desbagin eta hainbeste on. Nola eramaten dituzue isiluneak, kontzentrazioak, hitz erabakiak, zein tonurekin egin? Ez, nik uste dut, bapatien lan egiten den momentuen beti dauela bilur hori hankie sartzekoa, edo esan nahi dozun moduen ez esatekoa, ez? Baina horrek bihurtzen dugu polik, ez? Agotik, buruen geuse bat eta urten eta kauen dio, sepase da hemen, edo sarri, ez, baina... Bai, azkenien nik uste dut horrek tentzinoak laguntzen duela apur bat perfekzioa topetan edo, ezta? Osea, ez perfekzioa literarioki esan nahi dute, perfekzioa bertzoa izen alda, bertzo apari baten mano a mano egotie bi bertzolari eta giro totalmente humoretsu baten eta elkarreri adarra joten, baina horrek ez gure esan tensio momenturik ez deukosunik edo esan nahi dozun hori alik eta ondoen esateko ardura hori ez dekosunik, ez? Eta gero igual totalmente kontrako izango zara txapelketa baten. Eta zema bider euki ez dait.
Zema bide pasiako guri sarri pastezako. Batak euki idea bat eta bestiek bestiek bota orduko, orduen izilunie zer espadeko zu txarra, eta larri badeko zu bebai txarra. Orduen, horixe. Etxekoetan behin sartzerako, arnaza ez dutzen jatai, ize urte bete joan zala baina, ondino ezkagoz lasai, Sanroketan atarata bat, amatxugaz batera jai, horrek ikusten egoten azni, naizarritan ez toda nahi, danak garbitzen simplea dugu botoi bat emoteko gai, baina ez dira argazki utzak, oroitzapenak ere bai, baina ez dira argazki utzak, oroitzapenak ere bai. Sarritan esan izan deustie kontrara, barre bate gazdana, errezagoa da, baina erreak ere jente hona gara. Bigarrena, zerk eragite deutzu zoriontasuna. Kaosaren barruko egonkortasuna, gustoko lana loa, txosnak maitasuna, danetik eukitzea da behar duguna. Bai, tonoa bakoitzak dekona, ez? Batzuk txarra bat, bestiek hobie. Doinuek egitea normalien afinidades edo, ez? Aukeratzen dugu zela. Eta gero, gaizek emon aldaben heldulekuen arabera, eta gaize purtsuet iluntxo edo zeraren arabera, hori berabaki horra dela, Eta gero, horren barroen bai, norberan guztuak egoten dire, zeinetan zagozen guztora, zaila sufrutzen duzun gitxia babesteko, eta gero, daneta moduen, nik ez dakit. Bai, gu, igual batzuk ondino egon, bat ez dakit, baina Ibai da niko Adriako gara umetatik batera ikesinikoak, eta igual bertzoari esker ondino, igual gehiago lotu garenak edo, eta egitea da, nahiko gusto antzekoak edo eukitzen dugu zela. Desberdinek izen da, melodizei dagokionez eta ez dugu eukitzen guk ez da bai dirik. Salie gara ganera barrizeri begire egotekoa, edo beste doinu igual bat, baina beste bodun baten kantetakoa, eta askotan igual bertzoari berari begire egon baino, doinu barrizeri begire eta egoten gara. Hori politxe izaten da, gero batzuten bukaera eukitzen da, beste kontu bat izaten da, baina melodizen hori da, zaletasunen arabera ze girotan zauzen, bestakit, ez da bardine, aitorrek esan dena lehen, umore giro baten egonda aukeratu behar duzune, bakarka ze pine dutzunen arabera aukeratu duzune, eta horren ganetik dauz, norberan guztuak, por supuesto. Nolakoa izan da Argibaltzaren parte hartzea, edo saio hauek egitea? Nola gogoratzen duzue sariketa hau, edo badaukazue anekdotarik kontatzeko? Bueno, nire kasuen, ez esan, sorpresie eta posa. Eta holan labur-labur ez tekote besterik esateko. Gustora ibili nintzen, eta hau dana da, batzuten itzen duzu beto, bestatzen txarra eta kitxo. Eta finalari dagokionez, ondo, azken nien ipetzetu dute
final bako gitxi gora bera badakizu aldez aurretik zein dan edo zertara heldu zeinken ondokoak ezagutzen dozuz, zenbat egiten da zenbat egiten dozunzuk, gero paseoleik edo zer, baina, bueno, konforme, gustora, besteri parik. Bai, nik esango nuke orokorrien sariketie bera hartute, igezko sariketie, lehenengo urti esan, lopategiri, edo lopategin ibilbideri referentzia bat eitzeko, dana bertsolari bizkaitar eta gaztiek ekartzen duzen, eta sariketiek maila hona aukiban, baina aurten egize da, Euskal Herriko lurralde guztietara zabaltzerako orduen, eta saiatu gara lurralde bakotxeko honentsuenak ekarten, maila handiko sariketa bat izen dela, kanporaketak barne, finala bebai, baina kanporaketak maila handiko saioak izen ziren. Bai, saio honak. Eta horrek ekarten dugu bai, kartela eta gendun momentuen, erdi brometan, baina broma eta broma hartien horrek izebe egoan, gu onginela esaten. Ia ordezkaririk ezpa gudukiko, ia bertzo eskolak ordezkaririk ezpa da finalien egongo, gero zorionez saioa irabazien duen bizok, Mikel Ope aurrera iban, eta zentzu hortan ni personalmente kanporaketako saioa esposiratu nintzen, de hecho, saio horretan anerra egon zan bebai, gero buruz burukora sailkatu zena finalien, Sarai bebai finalien egon zala, uste dute maila handiko saioa izen zala, eta gero, finalien... Jente, bertzotan egiten izen jentie, eta ondo egiten den jentie. Gure etzako bebai, posgarreze. Lankideen lana nolakoa izan da? Eta zaletasunen babesa nabaritu da? Nik uste dut lana borobila izan dela, ez? Jente asko pentsetan dugu olako sariketa bat antolatzen danean, zelan bertsolari gaztiek dien, edo igual profesionaltasun hori, edo eliteko maila hori ondino urrun ikusten dan, emoten dugu dela, 18 gazte deitzie eta jazta, ez da? Baina atzetik dago, lau udal desberdinagaz kontaktuan jarri biharra, akordio ekonomikoak eta baldintza akordioak lortu biharra, tartien dago epaieri dei bat egin biharra eta epaien konpromiso bat lau domekaz etortekoa, jentie... Azkenen biharrazko dela atzetik ikusten ez dana. Batez naiz da gazte sariketa bat izen, gaizetan beti aktualidadeko hausnarketak edo aldarri politikoak beti nahi izeten die egon da, horrepe aurre lanketa bat eskatzen dugu gai jartzaien partetik, orduen nik uste dut balore duen bidala argibaltzak dekon pixu eta dekon maile, naiz da ondino ibilbide laburreko sariketa bat izan, benetan pentsetan dut eta ez da guk antolatzen dugulako denpora luzez mantentzeko sariketa bat dela eta jentie, bertsozalian jentie eta iguale saio arrunta batara edo jaialdizetara eta hurbiltzen den jentie benetan posik urteko zan sariketa bat dela. Azkenien ganera gero bai bertokoan presentzile eta danetariko dago, eta aitorrek esan den arire lan izugarri eskatzen den gauzi da, ez bakarrik aurretik, gero bertan egonin bai Monteu, egon, jakin, egoten, eta ez dala goizetik gabera preparetan den gauze bat. Ja, igual, igezkotik aurrera ja, martxien, ja kontaktueken, igezkoa izen zen igual apurtxu, astunagoa azteko eta bebai garaiz esan modukoa, neurrizek hartu biherra aurkizek distantzi batera jartzeko eta beste hainbeste gauze. Euton, zentzu horretan naseia hoa izen da, beste gauze asko, zutak izu hori ondo. Azkenien txukun, askotan hautatutako leku epe izen dire batuek eta horrek erresten izen dugu, ez? Ez da bardin zaiketa hori hemen auditorizioan egin eta joan dan jente kopuru gaz, utz sensazioa moten du, baina erantzun, orokorren erantzun, iruretan. Gero honen goiko eguzkizen pentsure eta domeka erratzaldi eta horrepera egiten du, baina nire ustez finala ikusti besterik, ez da barrazkizan, zema lagun, ez da izin zematean lagun zin, baina egun bat bai. Orduan guretzako oso ondo. Bai, ganera,
kopurueri begire baino, igual kopurue Hori, batutasune edo, ulertu bai, alizeteko ulertu bai. bidabe bai, plazie nun eiti erabaki dan, ez? Osea, gu konstiente gara eskualdien hautatu dugu zen, baino plaza bertsozali hauak edo badakigunak jente gehiago egongo dela, tartien eskualdeko kanporaketa egiten dugu zen hainbeste txoko, herrigoitira joango da ginen, igual jente gehiago egongo zen, edo aritzan ingo da gendun txokoan enbede eskolan. Baina, bueno, sariketien hasierako helburuetan bebai badau eskualdeko herrizetara bertsoa zabaltzeko apustu hori edo irmo hori, eta momentuz egindako balantzi bai igez da bai aurten guztiz positiboa da. Saio danatan egon die 50 lagunetik gora eta finalien egunetik gora, eta hori ez da erreza saioa arruntetan dortzi. Eta ez da erreza baitxe eurton eukin je bustuialdeko txapelketie, eta horrek bebai eskatzen dela lankarga bat, eta leku batera bazoaz, ez dakit. Hori beba da kontuten hartzeko, eta zentzu horretan posik. Goandeko tumetan ikastolakoa eta oso personaje pekuliarra onerako, ez? Etorri eta ez, errespeto abertzola ezeri eta danok gogoratzen dugu zen gauzek, eta ez dakit, guk emote gendun, bosgarren mailan emote gendun, euskerako zera, eta idatzizko txapelketatara, eta berak zerren bioan nipetzetu oso argi eukan persona bazala, ez? Eta bitu, gu etxeko zaletasun euki, eta igual kantu zali gizen arren hori, badau lotura bat, ez? Euki dugu klasien persona hori emoten zertzelada batzuk bertzolaitzaren inguruen, eta seguru hori afizioa eiteko zeus errezen dela, ez? Guretzako guk igual gu baino belaunaldi bazarra badan jentiek igual egin alde behin berba gehiago beraragaz bertso eskolan eta geuse gehiago partekatu da bezanako. Guretzako niak ordenaz, 11 urte gu sali ginen sasoiaretan bai. Orduen eta gero San Roketan guk eduki dugu suertie, onino bertone zukalki gunean itxetan koplako huelta horretan, honegaz bazkaldu, ikusi zelan ekarte ban txiruli ez ilusioaz eta zeragaz, eta guretzako posa, nik behintzet egindako edo beragaz egon garen hori aprobetxeko eta disfrute bizena gaitik. Sariketie bera, jonen omenaldizien sortu bizena edo, bada igual eskertza bat baino gehiago edo bera gogoratzie baino gehiago bada modu bat bebai berak hainbeste borrokatutako bide hori zabaltzen jarraitzekoa edo behintzat mantentzekoa, ezta? Osea, azken finean halko ginen urtero hemen batu eta jonen bertso zaharrak kantetan egon hainbesteko zelako oso onak, baina omenaldi hobe bat iruditzeiate, berak hainbeste urtien borrokatu estien, gaztiek ausartzeko plazara urtetie, bertsolari barrizen lehenengo horretan pausuetan ausardize urtetako biher hori, eta sariketie bada modu bat, nik uste dut jarraipen bat emotekoa, ezta? Atzera begire baino, aurrera begire berataz gogoratzekoa. Ez da kasualidadi hor esan duzuna, egongo die faktore batzuk, berezko salutasunetik, ez? Baina bizok euki dugu klasien eta ibili gara kantetan Betroiaren bertsoak Maitia Galde egin zautan, eta berezko saletasun eukina gaitik horre saletasunek elikatu duten ez da bezan, igual ezkinen egongo. Nik uste dut arrazoi nagusize baino igual katalizatzaile bat izin zala bera, ez? Guk saletasun hori euki dugu, nahiz da igual familia hurbilen egon bertsolaririk edo bertso saletasun holan handizeirik, bai jente igual bertsosalie, baina bihar gendun nonor erakutzi nahi soskune zer da mundu hori edo, ez da? Ez dakit, nik egon dekote idatzizko zeratara, orduen. Saliek izen arren espaginak paseko egoera horretatik gaur egun ginen, igual ez, hori da azken nien. Bertsoa lan bezala eraman daitekela uste duzue? Nik uste dut gure burue bertsolaritzat
hartu nahi dugula eta lan egiten dugule horretarako, eta datozen txapelketak eta izango dira horren erakusgarri, baina, bertso eskolen gorakadiepe ekarri du, bertsolarien gorakadie, eta jente asko da bertzotan oso ondo egiten duena, eta ez da hainbeste plaza, ez? Egongo die bertsolari bakanen batzuk biziko dienak honetaz, baina nik nire burue ez dut ikusten eta ez dakit nahiko neuken behar honetaz bizi edo hau ofizio bihurtu. Ez, nik nuk ez delu ez. Disfrutetako zera eremu bat, Sorriakon errespetoaz eta deitzen dauzkuen lekuetara aldanik eta ondoen eta prepareta joateko konpromisoaz eta hori, baina nik neuke gehiago ez dut ikusten. Eta zer iruditzen zaizue bertsoaren kultura, gutxi baloratzen dela uste duzue? Bueno, nik ikusten eta Aitorrek esaten da, gaur egun dauela, garai baten etxe bueltatik etorri behar zan saletasun bat izatea zana, gu gara adibide, guk etxe bueltan ez dugu saliek baina bertsolaririk ez dugu euki, gaur egun bertsoskolen bidez, eskolatan emonten den lan horren bidez, hori zabaldu indala, orduen, alde horretatik, nipetzetan osasune badauela. Gero igual hau galdera bat da, eremu horretan hezkuntza arautuen lanien ibiltzen den maisu, langile, militante, hirurek batera diren jentietzako, ez? Guretzako baino gehiago. Bertsolariari begire, nik esango nuke, osasuntsu badauela. Eta plaza eta zaletasuneri begire be, gatxada jakiti ez, Euskal Herriko zonalde guztietan zein dane bertzoan egoerie, baina eskualdien behintzet, ez dakit inozko osasuntxuen, baina osasuntxu dauela nahiko argi ikusten dut nik behintzet. Antolatzen dien saioak jendetsuek izeten die, beti jentien erantzune ona izeten da, eta nik uste dut hori mantentzie, ze askotan haunditxu eta beti haundire joteko nahi bat egoten da, baina sano dagoena mantentzie be nahiko lan izeten da. Zer egin nahiko zenukete bertsolari bezala? Nora heldu nahiko zenukete? Neure gauzekaz, ez, nora heldu... Bai, Aitorrek esan dena, Aitorrek igezko urtien Bizkaiko txapelketako finalisti da, nire ondoko lagun hau. Nik uste honek urti daraguz, entrenetan, eta helburuek edo nora heldu edo hori askotan etortzen da nahiko datorren moduen, ez, eta zu zelan zauzen, eta garaize zelan zauzen, eta ez dakit, helbururi parik, ondo pasetan dugu, disfrutu bitzen dugu, lehen esan dugu esan dakora, joate garen lekuetara errespetoz eta ondo joan, eta, Sorriakon errespetua plaziri edo entzuten joatzonari, eta zeure burueri bai azkenien, eta nire aldetik nik behintzet ez dekote helburu bat, ara joan, beste, ez. Nik egin justu igual udazkenien Euskal Herriko txapelketia etor, eta horbe helburun bat beste geure burueri jarriko zegu igual, ez? Baina bertso ibilbidien helburuen ikuste dut dala plazan gu geu izetie lortu eskero, nahiko posik egoteko dala, ez? Hau da, edozein plaza diferente izen dabe, joan eta lortzie bertan eroso egotie, plazieri begire egotie, plazik eskatzen dagoena irakurtzen jakitzie, esateko dekosun hori alik eta modu egokizenien esatie, hori baino asko helburu gehiago zileik ez lortu. Gero tartien dauz txapelak, txapelketatako sailkapenak, baina nik pentsetan dut horren ganetik dauela plazie eta jentiegaz hartu emon horretan asiertetie. Azkenien, nik hortxe disfrutetan dut, eta helburuek beti ekartzen dutzu bai, ein bierra, eta ez da disfrutetan zauzela itxi baino gauze politia hori gorduen, ein eta kitxo. Ideia dago zalez,
Jada osta, jada osta, bat okurridu eta enaz joango moska. Harina maituko da, errezleia posta, pozinoak ajagaz, etxerantza ospa. Produktuak orduan lapurtu dodazta. Produktuak orduan lapurtu dodazta. Kontuz gero izmendin kamarien barriek entzun egiten dira. Aitor Etxebarria Zarra Gabiola. Anetan amak arro, egotekoa da zeharo, ze diskurso ta ze maia, ezin da eroan gorago, besteok artrosisari, kasien deutzagu trago, baina eroatekoak zarie, inpernurata arago, urrengo urtera begira, jada jarrita banago, hobeto ez dakit aldan, baina alda beroago. Aitor da oso zorrotza, eta beti erantzunon barrekamaran, lehen esate izan dena irakurketan egiten oso ondo dakizena, gaizen heldulekuek oso ondo egiten dakizena, gero kantari oso ona, eta gero bai, kapazidade bat inguruen dekonagaz kontagizetako, ez dakiz zelan esan. Inguruen bera baino txispageiz daudekon bat badeko, badaki moldatzen ze hartu bidaben. Ingurukoa igual bera baino zera bada, zerizua bada, berak hartu papel hori orduen. Ni pentsat oso kompletoa dela, eta Euskal Herriko txapelketarengo dela bere papel ona, da joango gara Vitoria Eugenia lehenengo bider bizi zen, eta azkenengoa igual, baina, bueno, zu klasifiko durrengo eta joango gara barriro. Nik uste dute Ibai dela bertsolarize ulertzen den moduen, horrek barne hartzen duen ez dakit, estereotipoa edo ezaugarri edo uste dut osotasunien bera dela. Plazie batzutan hobeto bestitan txarrau edo, baina plazien irakurketie edozein dela beti plazie irabazteko gaitasune dekona, beti. Kantaera bikaina, niri baino hobia. Eta batez be ofiziokide ona dela esango neuke. Beti entzuten dauena, beti elkarrizketien alde egiten dauena, beti kolpe bat emoteko prest dauen kabroi hori bai. Eta orduen esango neuke jentiek gehien eskertzen duen kantaera horretako edo ezaugarri horretako bertsolarize dela. Eta horrek ekartzen dugu bestiok bai eroso hau egotera plazan, ez? Badakizu entzuten dauela, badakizu adarra jokotzule, eta orduen jotako adar horrek bide barri bat zabalduko duela, eta orduen da errekie denbora guztien ure eroaten egongo balitz moduen, ez? Eta Zuri politxe hori bai, Elkarrizketa bukatuta, Oizmendi gai moduan hartuta bertsoa bota dute Urdaibaiko bi bertsolari trebe hauek.
eta honela geratu da. Elkarrizketan egon gara gu pozarren, Naizta geratu ginen 3 eta 4. eskerrik asko Izmendi hau egitearren, Ikusiko ez dana emititzearren. Ta segidu egiten 11 alako, laguntzeko prestuta ondota galako. Jaso miresmendan eta eskerrik asko, Bertzoa zeuegatik ere badalako.